egunean hemen bildu gara Bittor Garziaren epaiketa gauzatzeko. Hauteskundeetan bozkak manipulatu izana leporatzen zaio. Saio irekitzat eman indut. Ongietorriak epaiketa ontara, Bittor Garzia dugu estatuaren aurka. Fiskalak orain hitza aurkeztu itzazu frogak. Hotzara ditzen dut lehen lekukoa. Deklaratzera Ni nintzen alde Zarauzoko maiko lehendakaria. Hauteskunde egunean dena berbezaratze joan, baina emaitzak atera zirenean ez nuen susmonik izan. zer iruditu zitzaizun deigarri? Boto digitala eztarri delen urte izan da, eta alde zaharra tradizioz nabarmenki ezkerrera bozka egin den auzo izan da. Eta harritzeko izan da, gehiengo batek eskuneri bozka eman izana. Deklarazio honek pista asko ematen ditu, bozkak eta sistema kolokan jarri baitu. Sistema informatikoak ez du ongi funtzionatu. Bozkanet enpresa da bigarren lekukoa. Deklaratzera, epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa hau. Botoak digitalki jasotzeko sistema biltzera joan eta ordenagailu zentrala konexio panelean gailu bat akoplatuta zuela hartu ginen. Arraroa iruditu zitzaigun eta susmo txarra hartu genuen. Zenolako gailua hitz egiten ari gara? Informazioa emititu eta jasotzeko tramankulu bat. Seinaleak Bittor Garziaren bulegoko IPa zeukan hartzaile gisa. Deklarazio hauek ez dute nire bezala ardutzen. Froga ezazu hemen, Deklarazio hauekin epaiketa hontatik errugabe. froga ezazu hemen, Baldu defentsak testigantzarik igotzeko arren. entzuten gaude, Deklaratzera ditzen dut Bittor Garzia. prest gaude. Goiz hartan hauteskunde guztietan bezala, nire bozka eskubidea baliatzera joan nintzen. Gero, emaitzak nire bulegoan itxaron nituen nire alaba eta kipoarekin batera. Normalean baina ordurago nengoen, baina banekien irabezteko aukerak nituela. Izan ere, ikaragarrizko kanpaina gauzatu genuen herri zoragarri honentzat. Boto eroskezaren berri banuela uste duzue? Horian andere, eskerik asko, epaimaia dilibratzera. Deklarazio guztiak hartu behar duga, erabaki zuzena. Zein izango da sententzia, erruduna ote da, beralda. Ez dut uste erruduna denik. Bada! Ez ditu ezagupen informatiko nahikorik. Hackerren bat izango du. Hori da! Denbora gehiago behar dugu! Agortzen ari da! Epaiketa, Erruduna da edo ez? non frogak, Ez dira atzemarkak aurkitu. non zegoen bera, Informatikan lasartzen grabazioak daude. zer egin zuen, 60.000 boto bere ganatu. ez du nahikoa. Hau da, fiskalak aurkeztako Egin zuen, denak daude zain, froga guztiak ditugu mai gainean aztergai. Dena egia bada, kondenatu izango da, baina hola ez bada nobait gezurtzen ari da. Denbora agortzeara adostu dezagun ba, papeletan zaila dugu gara epaimaia. Guztion izenean esan dezakegu ba, hoxera gure erabakia, erruduna da. Beraz, epaimaia entzun ostean eta entzundako deklarazio guztiak kontuan hartuta, Bittor Garzia errudu! Epailanderia, deklarazio bat egin nahi dut. Mesedez, ordena salan! Ordena salan! Orduan bai. Bai, hala duztu genuen. Bittor Garziari leporatzen zaion salaketan geure burua errudun deklaratu nahi dugu. Mesedez, ordena! Ordena! Guk akoplatu genuen ordenagailu zentralean, atzeko panelean tela humila gailua. Eta guk eraldatu genituen bozkak, bera irabazle atera zedin. Nola? Honek dena aldatzen du. Poliziak, atxilotu itzazue! Zuen izenak, Lizaro Otsoa. Aratzurriaga. hau entzunda eta epaimai popularra kontra ez badago, Bittor Garzia errugabe deklaratuko dut. Hauteskundeak berriro ere ospatu behar direla aitortuko dut, eta Lizaro Otsoa eta Aratzurriaga errudun deklaratuko ditut, fiantzerik gabeko 10 urteko espetxe zigorrerekin. Saioa itxitzat emanen dut.
Zorionak aita, ze ongi libre kargurik gabe. Entzuna Maiur, berrion bat daukat zuretzat. Ez esan, Mercedesa erosi dazula azkenean, libre zaudela ospatzeko. Ez izan erridikulua! Baina emango dizuan sorpresarekin, agian zuk erosi halko duzu. Bota. Jakingo duzunez, Beberriak agentziako nagusiak kartzelan sartute. Zu izango zara orain agentzia horretako buru. Zer? Zure azken aukera da, hanka gehiagitan sartu duzu. Ez da mutu arazi erabakiaz. Bai, lasai eta lasai egon. Zindagizu ni eskuatan nagoen guztia. Egin dudara agentzia hori aurrera atera. Agentzia hori partiduen mesedetan erabiltzeko. Hobe. Benetan, ezin dut sinetsi. Urte hauetan guztietan, traidore batekin egin dugu lan. Baina nola da posible? Nora ezean korrikadoan bururik gabeko jasko ematen du agentzia honek. Ai ama, nork idatuko gaitu orain. Eta nork egingo du, berak egiten zuen guztia. Nik bederen ez zuten borarik. Saldu egin gaitu. Lasai gaitezen denok, badaki tegora, zail batean utzi gaitu laratzek, baina aurrera egin behar dugu. Eta kontu hau, ahaztu. Peio, zer gertatzen da? Ongi zaude? Benetan. Eta betiko botik ez aparte beste zerbait erduzu? Kontu zibili ez hartu behar ez duzunik. Neurgailoa erabili dosirako, horrekoan gertatu zena ez errepikatzeko. Edo zer behar duzula deitu. Aratzek eta Lizarrek egite zituzte lanak funtseskoak ziren gure egunerokotasunean. Agian gure artean banatu barko genituzke hau guztia argitzen den bitartean. Baina ez alduzu entzun. 10 urteko zigorra jaso dute. Egoera ez datzera bueltatuko. Guk hartu beharko genuke zezena adarretatik. Nik ez duten borarik informatikari lan egiteko. Argazkilarin lanarekin eta etxeko egoerarekin aski dut. Gure artean lanak banatzea, ideia, interesgarria. Bai, baina informazioa behar dugu. Hasteko aurrekontuak. Uste dut badakidala non topa ditzakegun ordenagailuko kodeak. Bazuen libreta zar bat bere bulegoan. Ados, aurrekontuak begiratzea zure kontu. Badakite ez dela raza, baina denok batera agentzia aurrera atera dezakegu. Zaila izango da, baina... Badakizu zer den gau eta egun familiakide bat zaintzea. Bere tratamendu guztiak soldata bakar batekin ordaintzea. Nik ezin dut lan hau galtzeko arriskurik hartu. Beraz. Bale, hemen dago libreta. Ea pasaitzak, hemen. TikTok, Fortnite, Tinder, hause, Rural Kutxa. Zer? Luke Skywalkerren espataren izenean. Baina zer da hau? Agian arrazoi duzu, baina ulertu nire etxeko egoera. Ezin diot lanari minutu bakar bat gehiago dedikatu. Badakit oso gora zaila dela, baina pentsatu, lan hau galtzen baduzu, zer? Peio, arrazoia dauka. Horrexeagaitik da zinbestekoa zure laguntza. Aiztue. Zerbait topatu duzu? Pasaitzak topatu ditut. Eta? Mugimenduak atera ditut. Ekarri hori. Ene baina, posible ote. Nagusia agentzia aurrera atera izan du beti. Diru pila bat dago hemen. Zerbait eskapatzen zaigu. Ziur. Nire begiekin ikusi ez banu? Ez nuke sinestuko. Baina beti zur jokatu du gurekin. Gure soldatak ordaintzeko larri zebilela esaten zuen beti. Orain dela 15 urteko ordenagailuekin gabiltza lanean. Egia da. Arrazoi duzu, 1000 aldiz eskatutako argazki kamera ere ez zidan ematen. Ez du logikarik. Ez da grabaziotarako mugikor, on bat ere. Honek ez du zentzurik. Kaixo, hau alda Beberriak agentzia? Bai, eta zu nor demontre zara? Ni Amaiur Gartzia naiz, zuen nagusi berria. Gartzia, abizen hori ezagun egiten zait. Ez alzara izango... Bera da, bai! Bitxor Gartziaren alabazara? Hori sebera, orain zuen nagusi berria izango naiz. Amatxo maitia, azkenean, nagusi berri bat. Falta zitzaiguna. Arranopola, uste geunen agentzia pikutarra joango zela. Zuek nola? Ni lea naiz, Beberriko argazkilaria. Ni, ekeri, komunikazio, arduraduna. Mertxe, hemengo dinosauroa. Nire esko aurra baino bezagutzen dut agentzia hau. Eta ni eder naiz, kazetaria. Plazerra, konta idazue, zertan ari zarete? Biharko ediziarekin erotuta, aurrera eramaten saiatzen ari gara. Interesgarria, baduzue gairik?
Egia esan, lehenengo gure arteko koordinazioa konpondu beharko genuke. Baina orain hemen zaudela agian Edizarekin geni ez zaioke. Entzun, badakizue norberak bere estiloa duela, eta nire lan egiteko modua ez da ohikoa. Falta zitzaiguna, arau berriak, linea editoral berria, antolakuntza berria, hau da, metodo berria. Metodo berria. Hala behar du, 4 berri ditut banatzeko. Zoologikoan animaliek ies egin dute, 2 orrialdeko erreportaia behar dugu. Azalera doa... Nire kontu, reel pare bat sortuko ditut. Olioaren igoera eta nekazarien manifestaldia. Hori niretzat. Baino galdera bat, nola egingo dut haunik zure estiloan, ez dakit zein den zure lan egiteko modua. Zu lasai neska, zu hasi. Eta azken berria, itzalpe kartzelan dagoen elikadura. Nork nahi... Nik. Zuretzat. Eta zu geratzen dena, ezka mendiko zutea. Ados baina, orain arte, 2 redaktore geuden. Beste batek argazkia, komunikazioa eta azkena informatikaria. Sandizuek gauzak aldatuko zirela, denok denetatik egiten ikasi behar dugu. Hala! Denok partetzen dugu albiste gehienetan, eta gure artean koordinatzen gara. Ez duzu entzun esandakoa, ikertu eta idatzi dezalak norberak bere berria. Egin ahala, pasa zaitezten nire bulegotik, lehen berrien bertsoa ematera. Markatu nire bulegoa? Eskaileretatik gora. Baina zer uste du tipa honek? 30 urteren ostean nire lan egiteko modua aldatu behar dudala? Politxe, ez duzu beste aukerarik. Berziklatzeko ordua iritsi zaizu eta... En fin, azaitezen lanean. Baita? Bakarrik zaude, Bai, bulegoan. gogoratu plana, baina ez da diosagerian gelditu. Baita, goratzen du plana. Zuk esan didazu moduan idazteko eskatu diet. Partiduaren alde erabili agentzia. Zure eskuetan nago, ez kale egin. Lasaita, fida zaitezke, ez dut utz egingo. Tori nagusi, hemen duzu artikulua. Ongi da, entzun. Artikulon batek ondorengo aipamen politikoak behar ditu beti. Aldiro, errebisatu behar direnak. Baina ez alda hori artikulua politizatzea? Beno, ez du zer ikusirik politizatzearekin. Emaiozu aukera bat. Ea ba, entzun, nola idatzi ongi. Titularra, erakargarri, sarrera gakoa, argazkia dalirekin. Dali? Baina kontuz, Bai, adimen artifiziala. copyrighta. Hauze da metodoa, hauze da metodoa, abestu. Hauxe da metodoa, Harmonian, hauxe da metodoa. ongi, urrengo urratsak. Esklusiben, helburua. Barna, edatzea. Ezko sola, jartzuna. Bozkak lortzea. Itxoin, zer? Irakurlea. Bozkak esan dituztu? Hauesek dira arauak. Aiene! Hauesek dira arauak. Beti. Hauesek dira arauak. Idatzi Hauexek dira arauak. Ongi, ulertzen ari zarete? Laguntza behar dut, Zer? ez dut ulertu. Ontaltako! Berriro azaldu dezakezu. Baina motzaten zarete. Ideiarik Ene, Zentzurik ez. pentsatu pizka bat. Orduan asmatu. Hori da, asmatu baina zaitzatela harrapatu. Hauxe da metodoa, hauxe da metodoa. Hauxe da metodoa. Ezin ditugu albisteak beti bezala idatzi. Ez, nik esan bezala egin behar da. Gaia zehaz. Ideiak bota. Idazten hasi. Irudiak jarri. Tatua pilatu. Zer? Ta kontrastatu. Ez du hori esan. Egia idatzi, Horrela zarrentagarria. zerbait asmatu. Ezin dut. Saiatu. Nola? Erlaxatu. Oso zaila da. Harrapatzen hasia naiz. Zer esan du? Nik ere ulertu dut orain. Denok ulertu dugu orain. Noski erreza da. Ulertu beharko dugu ba. Bueno,
ulertu beharko dugu ez dugu besterik. Hauxe dugu metodoa, hauxe dugu metodoa, hauxe dugu metodoa. Eder, baina zer da hau? Kontzentratu zaitez. Agian zure Star Wars figurak kendu behar dizkizut mai gainetik. Zentratu zaitezen. Ez, utzi bere figurak pakean! Egin dezakegu ez da talde? Mertxe, Ekeri, Eder, batera. Titularra, Erakargarri, sarrera hon bat, Ado! argazkiak, Talirekin, baina kontuz copyrighta, Jalizarete! Esklusibe, Esklusibe, Helburua, barra, ez da xora, Ongi aldago? Ulertu dugu! Ulertu duzue! Bai! Badakizue idazten! Ikasi dugu idazten. Ja metodo berria! Hau da metodo berria. Baita arro egongo da! Hori alda helburua. Noski! Ez dut ulertu. Ez kezkatu! Hauxe dugu metodoa, hauxe dugu metodoa, hauxe dugu metodoa. Itzalpera amar urtez Kondena guk erabakita tamalez berriz hasi, baina txiloturik Zer urdina barroten artetik Leku honen barruan galuko da ginenaren oihartzuna. Espetxean biokondenatuta maitasun honek ekarri nau hona zure ondora. Aratzurria garrazkin eta lizarotxoa petxeati ez da? Gure agentzia ondo te alda. Entzun, hau dira espetxe honetan jarraitu berriko arauak. 10 urtez elkarren ondoan Kartxela honetan oso zorotza gara ordutogiekin. Barnean daukate zinegona. 7 gozeria, ordu batetan mazkaria, zortzitan afaria. ez tala izango erokeria. Hau dira zuen zelda zenbakiak. Bizitza berri bat hasi, hemen goiturak ikasiz, Elkarrekin Zuen arropa. dugun zama honekin Jarraitu nazaztue. onartu zekirtzen ondorioak zargaitezen, itzalpean kartzelan. Kartzela hontan ez nago bakarrik, lagunon batu nire eskutik. Guretzat oso zaila izan da, gure agentzia horrela saltzea. Jende berria ezagutu, elkarrekin ene lagu zure alboa. Hemen txenaukazu, Onartu zekintzen ondorioak zargaitezen, itzalpean kartzelan, itzalpean kartzelan. Hemen preso gaude, kartzela hontan, hemen dauden preso hienak dira errugabeak. Atera nahi duzu
horiek esango dute, ametsa hauegi bihurtukote, noizbait eman beharko dut pausua, noiz demontre konturatuko da. Tristura hau gainetik edo, onartu burua altxatuz gere medio, baina karrekin lagun. Egin zen ondoia onartuz zagaitezten, itzalpean kartzela, itzalpean kartzela. Baina, zeti montre dau. Zegin basuago mundu guztia begira dugu. Aragi fresko berrie. Eta zuek zergatik zauet hemen? Ba, gu... Errugabea gara. Begira! Errugabeak dira. Hemen denon gara errugabeak ez da. Bei, nire bei errugabie naiz, baina abokatuekan kasartu zen epaiketan. Maite bei errugabie da. Neskak, zuen maietara joan mesez. Bakizue launaka baina gehiago enzizaretela elkartu bazkaltzeko. Ba, tenda bateko telebista maileguan atzen utzi ziaten, baina norbaitek lapurtu zian. Euro batzuen truke, baina nik errugabea naiz eta zu noa? Errugabea epailea begitan hartu zuen abakatua. Antza, bere maztarekin liatuta zegoen eta nik ordintuen beraien arteko aferak. Jozen gauz, bierdezu biela, zigor, da zuen aukera. Izara garbia, telefono txartera, txokolatea edo buruti pasatzen zaizuen edo zerlotzeko gai da. 1.000 eta 355, 2055 eta 2019, zuen maietara, oraintxe bertan. Hasi tabako lortzen, hemen diruak, ez du ezertarako balio. Nire buru orkestuko dut, ni zigor naiz, 0012 zenbakia, 203 zelda, benetako errugabea. 203 zelda, ez alda hori zurea? Egia da, niaratz naiz, 4.000 zenbakia. 0012, zure maira. Entzun duzu ez da, tabakoa bar dugu. Bai, baina nola lortu dezakegu? Egia esan da, ez dugu ideiari. Begira bikote, itzalpe sekretuz josia dago, baina ezagutzen badituzu, bada modu honean bizirauterik. Bizirauteko zenbait truko behar dira, bizirauteko. Ni neu izango naiz zuentzat maisua. Den jakin beharrekoa. Berriz hasi zara zure txorakeriekin? Poliziekin mantendu harreta. Zer dela eta? Alprojariek errasaltzen dira. Aizu, ni hori nintzen. Trukean geratzen baitzaietekina. Ixo! Oso erraza da lortzea, bizibilizainduta bizirautera. Bizirauteko Unonak behar dira. Bizirauteko Erosi poliziak Kartzelatako bigarren araua. Zergatik ez diezu benetako egia kontatzen? Txamponak dira zigarrilloa. Noski, horrekin aski balitz bezala. Kontuz izan beste presoekin. Berdurtuko dituzu. Kontura tortuko potxikoak gutxi. Venga, ospa! Esartu inoz mobidetan jarretu zazue alkua hori da. Bizirauteko Adegon kanta hori. Bizirauteko Azpiokoak ikasi. Kasurik ez okerdago da itzalteko ezinbestekoa. Badira
bizirauteko, sartu liskarretan, entzun bizirauteko, kasiaz pilokoak, entzun bizirauteko, zenbait truko behar dira, entzun bizirauteko, jarraitu gure alkuak. Ulertu duzu emezua, ezta? Bai, wow! Wow. Hori behi, ez dizubie akerrei buruz hitzein. Akerrak. Ez da bururatu ere haien gana zuzentzea. Baina zer egin dute? Zer egin debien, zer ez debenein, gogoatu. Ez hitzein eta ez begiratu aia ez duen gana zuzentzen ez badie. Begira, akerrak dira, badatoz! Baina nortzu ditugu hemen? Entzun dut errugabeak direla. Egia izan liteke, begira, hain gero txarpegia dute. Zuk ere bai txipiron, eta begira non bukatu duzun? Pikutara, alprojalakoa. Hau respetu falta gurea. Zeurrez gure buruz zerbait entzun duzuela. Hemen famatua gara, ikusi duzuen bezala. Jendea zuen beldur da. Hain gauzat txarrak egin dituzue. Nolatan bukatu zu hemen? Zenbateko diru kantitatea Guri historia kontatuko dizugu. Isildu, tantzun. Fiantza. Itxua. Boskak. Eta orain, errudunak diren preso bakarrik, kartzelako itzalpeko erreginak, izeneko tangoa, aurkezten dizubie. Boskak. Bota. Fiantza. Itxua. Boskak. Bota. Fiantza. Itxua. Boskak. Botas, fiantza, itxua, boskak. Botas, fiantza, itxua, boskak. Mugarak errak, itzalpeko erregina. Ez esan ozen, gure izenak, gurekin hobe esaltzea. Botas, fiantza, itxua, boskak. Botas, fiantza, itxua, boskak. Sukaldari pribatu bezala egiten nuen lan, gizon oso aberats batentzat. Federico dituko dugu, baina arazo bat zegoen. Nik prestatzen ezkion platerrak ez zituen jaten, are gehiago bota egiten zituen. Gau batean, eguntxar baten ostean, Federicok bere enpresako bazkideari nik berak izandako sukaldari kaskarrera nintzela esan zion. Botako ninduela. Beraz, afaltzeko haragi gorria patata frigitoekin prestatu nion, eta patatoek forma luzea mantentzeko burnizko txotx batzuk sartu nizkien barruan. Federikori bat batean ez darriko minas zitzaion eta botak hasi zenean otoltuta ito zen. Mugarak errak, itzalpeko erregina, ez esan ozen, ez gure izenak, gurekin hobe esantzea. Bani esen armaitezekelek, bueno, senarioak trompeta zoa funtsezko bere bizitzan, ni baina funtsezkoagoa, eta nik erakustia dut gustoko. Lasetasuna biharno momentu prezetotan hor zegoen bera. Egun santosoan bezala, eta noski, nahiz eta esirzeko eskatu, bera futa faritzen zen trompetarekin. Lanetik lere egin datorri zen egun batean, trompeta garbitzeko eskatu zion. Eta larri nuen, aseniko produktorekin garbitu. Bokila bereziki, gogo zigurtzen nuen. Hortirratu batera, lehenengo notak entzuen bezain pronto, isiltasuna iritzi zen etxera. Betirako! Antza, trompetak etzen dira asenikoarekin garbitu. Mugarak errak, itzalpeko erregina, zentzun arretaz, kartzela hontan, errudunakaren bakara. Ba, gau batean, Hei,
orain nire txanda. Zer, amekitako elako iguala purtu zinen norbaiti eskolan edo. Eskolan ez, denda batean, baina dendariak salatu ninduen. Bere hitzetan pistola batekin mehatxatu, eta diru guztiak endomenion. Beharrezkoa nuen, egia esan da beste lapurketa baten ondorioz, kartzelerezko fiantza bat ordendu barra nuen. Eta aranon, berriro harrapatu ninduten. Ez esan ozen, gure izenak, ez begiratu osegia. Eta zuk zer egin zenuen? Nik Iruñeko makroan lan eitenen, eta egun batien sekulako dirutze esagertu zen kutxa registrazioletako batetik. Langile guztioi epaiketa batia jamaziguien, eta egun hortan den daiztean ardura zanez, segurtasun kamerak egiaztatu zitubien. Hanengo ni. Nabokatuak belanengo zelakuen. Errugabien nintzen delito hartatik defendaturik izaketeko zen eta begiran onakatu deten laburbilduz erositazon. Egira zenuen? Enaiz erruduna. Niri historia antzute falta zizuen balitek entzun da izatea. Egunkari guztietan agertu zen eta berdin kontatuko dizuet, nik beski banuen. Ego dituko dugu asko maite nuen. Banazinak ginen, dena partekatzen zuten xamesak bezalako ginen. Arropa, janaria, bitxiak, baina mutilak. Inola ez! Garai hartan inar dituko dugun mutil batekin ateratzen nintzen. Ederra altua bihurriak hiloria. Badakizue, surfer horietako bat mutilagun perfektua, baina katxiki bat zuen. Nola bete esateko, ez zuen berrezale ikusten. Arteretxera sartu eta hori ikusten ditut. Inar eta egoita inar, jendoren aurrean esan ezin dutuan gauzak egiten. Beraz, haiek erabilitako maindirea garbitzea erabaki nuen. Garbigailuan eta ondo garbitere arazo garrazire izan zen. Inar eta ez zitzaizkiala osorik sartzen labadoran eta pusketan zatitu nituen. Ugarakerrak, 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 erregina, merezizuten, mendekulatza, menitako sufrimendua. Ugarakerrak, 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 erregina, merezizuten, mendekulatza, menitako sufrimendua. Eta zuek zer egin zenuten? Utzi niri, nik beberriak azateritza agentziako nagusia naiz. Nagusi oia. Orduan bera gure informatikari oia. Zure ideia ikaragarriari esker izango ez balitz, oraindik informatikaria. Beno, labur bilduz. Sistema informatikoak trukatu genituen, gure lagunbin batek bozkak eta irabazi, eta postu politiko goren bat lortu zezan. Eta beraz erratik ez dago menba? Gure ideia, izan zelako. Kartzeleko erregina. Ugarakerrak, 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 erregina. Merezizuten zularreka, sekulatzela honetako sufrimendua. Ugarakerrak, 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 itzalpeko erregina. Ez esan zure izen, haien izenarekin hobe esatzea. Botako ninduela. Lasetasuna behar nuen. Fiantza ordaintzeko. Abokatua erosia. Ez zuen behar ezala ikusten. Bozkak manipulatu. Bota. Fiantza. Itxua. Historia potentea. Gaiztuak dira benetan, ez daude burutik ongi. Barkatu? Ez egin kasurik bere buruarekin hitz egiteko jokara dauka. Bat zordidazu. Kontuz ahortzar hoiekin. Isildu zaitez bengoz, bestela mingaina moztuko izute. Eskerra tapako bakete banuela poltsikoan. Entzun, haiek dira hemen dena kontrolatzen dutena. Komen izaizu, haie laguna izatea. Poliziak erosiak dituzte, gertatzen den guztia ezagutzen dute. Gainera, iritsi berria zara, argi gelditu zaizu. Zu, 4.000.000 zenbakia. Bai, Anderea. Bisita okazu. Bost minutu ituzue. Eskerrik asko. Aratz, oso kezkatuak gaude ez zugatik. Nola zaude? Kartzela batean sartu berritan egon daiteken moduan. Mesedez, gauz bakar galdetzera etorri naiz.
jakin beharra daukat. Ez dut uste zuek izan zaretenik hau guztiaren arduradun, ezta? Zera, horrela zondo epaimaiak ez, horrekin gelditu. Ziur, Ziur bai, ziur izan behar. agentzia oilotegi bat irudizu gabe, dena dela nagusi berria dugu. Nagusi berria eta nor da? Denbora bukatu zaizue bikote, hasi elkara gurtzen. Bittor Gartziaren alaba. Nola? Baina zer? Traidore alakoa! Bai, azkeneko gauza bat, jantokiari buruz artikulu bat idatzi beharra daukat. Ze kontan didazu? Bikote, aski, lau miaun, guazen! Itxoin, ez eraman, momentu bat. Baina denbora gortu zaizu. Madarikatua! Kokoteraino nago. Baina nola da posible orain denek erredaktore bihurtu behar izatea? Nik ez dut denborarik artikulak idazteko. Argazkilari lanarekin nahikoa dut. Artikulak bere denbora behar dute eta hori da prestizki falta zaidana. Ba bai, nire ere gertatzen zait, berak nahi duena eta nahi duen moduan. Jartzen ez bat dut, dena atzera botatzen dit, eta berriz egin behar izaten dut. Bere adazken hitza. Dina azkar egin behar izaten dugu. Ni ez nagoituta. Lana nire ritmoan egin behar dut. Aizue! Hei, lortu duzu, zure artikulurako informazioa nahikoa itzalpen? Popatik hartzera artikulu hori, entzun. Baina zer gertatzen da? Kartzelara joan zara ez da? Noski, baina ez artikulu egiteko asmoz. Gure nagusiari bisita egin diot, banakako elkarrezketa bat izan dut berarekin. Eta zer moduz dago? Zer diozu? Esan nizuen ez nuela susmonik ez da. Nagusi berria daukagula esan diodanean, erabat harrituta geratu da. Ez zuen ideiarik ere, eta traidore hutsa dela esan du. Serori zara? Are gehiago politikariaren alaba dela jakin duenean. Benetan, uste dut biak engainatuak izan direla. Ez da normala norbaitek bere burua errudun jotzea korapilo honetan. Eta bisitan izan duen jarrera oso arraroa izan da. Politikaria libre, bere alaba agentzian, eta gure nagusia eta informatikaria kartzelan. Uste luzaina. Egun on langile maiteak, egun berri bat teletipoak albistez betetzeko. Nekatuta nauka tipa honek. Zer? Kafe bat eskini dizu. Kafe goxo eta garratz bat nahi? Bai, noski. Ai, nola zaintzen hau zuen, gustua ematen du. Erakutsi dizkiguzun idazteko trikimailu berriekin dena asko errazagoa da. Bai, zalantzari gabe errazagoa. Gainera denbora ere aurrezten dugu. Oso ongi, ikusten dudanez ikasten ari zarete. Agian gorko artikulak zuek idatzi utziko dizuet. Nire berrikuspen eta onespenarekin noski. Baina horretarako zuen trebezia erakutsi beharriko diazue berriro ere. Mila esker kafearengatik. Bulegoan itxarongo ditut zuen berriak. Ez altzarete hartu artikulu bat zuzentzen dugun aldiro, bere aitaren alderdi politikoaren alde egiten dugula? Ba, egia esan... Nik egindako argitalpen gehienak zuzendu bare izan ditut, bera, pozik egoteko. Egia da, zerbait egin barko genuke egoera kaskaronekin bukatzeko. Eta prentsa askatasuna izateko. Baita egia gauz guztien gainetik egon dadin ere. Ideiarik? Badakit. Benga, zer gertatzen da hor? Artikulu hori izan nago, eta azkarragoak ikusi ditut. Ezerrez, hemen ez da deus gertatzen. Ideia bat daukat. Zergatik ez dugu erakusten dagoeneko artikuluak bere estiloan idazten ikasi dugula? Baina zertarako? Ba, gurekin bete-betean fidatzeko. Eta redakzioan bakarrik utz gaitzan. Horrela, nahi ditugun teletipo eta berriak bidalian izenin ditugu agentziatik egunkarietara. Eta hori zertarako? Bittor Gartziaren trapuzarrak erakusteko aukera bikaina izango genuke. Baita arion bitartez, aratz eta lizarren gana iristeko ere. Baina bala bakarra izango dugu, behin jarrapatuta, akabo. Itzalkan egin behar dugun lana da. Eta nola bidaliko dizkiegu mezuak kartzelan badaude, beraiekin komunikatzea ezinezkoa da. Modu bat dago. Arriskutsua da, baino bide bakarra dela uste dut. Akats ortografikoen bitartez haien arreta eman genezake. Eta akatsori lotuta esaldizkutu bat. Pelikuletan ikusi dut metodo honek funtzionatzen duela. Zer iruditzen? Ziur zaudetu hartuko dela. Akats ortografiko du bere buru horretan. Ez zaio bakar bat ere eskapatuko. Esan bezala, aukera bakarra dugu, baina egiaren izenean egin barko genuke. Aizue, nola doaz gorko artikulak? Egiten hasia zarete. Ez gara hasi. Baina eskatu diguzun bezala zuri esker artikulu hon bat idazten ikasi dugula erakutsiko dizugu. Ongi da,
Entzuten ari naiz. Erakusten badia zue artikuluan bat nola idatzi kontrolatzen duzuela, errebisiorik gabe utziko ditut gaurko berriak. Esan, nola idatzi ongi. Titularra, erakargarri, sareron bat gakoa. Ados. Argazkia, dalirekin, baina kontuz kopirraita. Hauze da ikasetako metodoa. Hauze dugu metodoa. Ongi, zein da helburua? Esklusiben Xedea da, edatzea hori da. Bozkak, lortu, Ez dioa sola. gezurrak da, hauxe da ikasi dugu metodoa. Hauxe da ikasi dugu metodoa. Hauxe da ikasi dugu metodoa. Benetan harrituta nago, primeran ikasi duzue. Bikain, badirudi mezua ulertu duzuela, eta irabazituzue, behon deizuela. Ez dizugu utxegingo, utze gure kontu. Azkenean, arratsalde bat libre, arropa berria erostera joanen naiz. Listo, lehen helburua lortua, babu hori jokoz kanpo. Orain, ongi pentsatu beharra dugu ze mezu bidaliko diegun. Lehenik, albista sortu beharko genuke, ideiarik? Burutazio bat daukat. Zergatik ez dugu adierazten politikariak interesak dituela kartzela barruan, eta privilegioak ematen dizkietela hainbat presoi. Presoen kontaktuak kalea ibiltzen direnak adierazi genezake. Ez dakit bauen giote dagoen, albiste faltsu bat argitaratzea. Ideia bikaina, eta gure nagusiari eta informatikariari esaten aldielgu, ustezko privilegiorik kartzelan daudela, haien lana horiek dituztela erakustea izanen da. Aktore doaiak beharko dituzte, ba? Ez dut uste arazorik izango dutenik, ideia ona, baina nola sortuko dugu gure nagusia zein politikaria erruduntzat jotzen dituzten frogak? Adimen artifizialarekin nola ez. Ni arduratuko naiz irudiak sortzeaz. Biak kartzeletik kanpo zeudeneko harremanak erakusten dituzten irudiak izango dira, negozioak egiten. Baina horrek ez aldu gure nagusia ere errudun bihurtuko. Helburua ez da hori, epaiketa berri bat sortza baizik. Bertan, politikaria erruduna izan litezke, eta gure nagusia eta informatikariak lekuko lanak egin ditzakete. Epaiketa berri bat sortu behar dugu, eta lekuko lanak egiterakoan, zaska, egi guztia konta dezakete. Begira, niri egia erakustearena, gezur baten bitartez ez zait soberan ongi iruditzen. Pentsa dena egiaren izenean egiten dugula. Horixe, egiaren izenean, nik ez dut politikariaren iruzur gehiagorik onartuko. Tira, beste plano berik ez badago. Mezua nire kontu. Erakutsi, privilegioak dituzula kartzelan. Privilegio horiek politikariak eman dizkizula argitaratuko dugu berrietan. Ego lasai, aterako zaituztego. Argazkiak prest. Adimen artifizial berri hau pasada hutsa da. Bidali, nik maketatuko dena. Norbaitek babes gaitzala egingo dugun honekin. Hirubi bat, egiaren izenean. Ez dugu gure izena berri faltsuekin zikintzen utziko. Egiaren izenean. Gure lagunengatik, ez gure izenean. Ez gure izenean. Dugu pasatzen, utziko. Utziko altugu? Ez. Haien interesena didatziz. Guk idatziz. Ez. Haien negozioak indartzeko, ez ditugu argitaratuko. Gure izenean. Iruzurra gelditzeko ardura. Gurea alda. Bai. Gezurraren aurka borrokatu. Gure hartura. Bai. Nazkante horien rapuzarrak ez ditugu guk argituko. Gure izenean, egi aurretik, zitotasunak kazetaritzan agerik. interesik ez, zuzen idatzi, gure sinadura geratzen baita beti. Gazetario bateratuak, gezurrik ez gure izenean. Albiste berria da xeta, esan dozen. Bai!
beltza makillatu egia aldatu utziko diegu. Iruzurtiek ez dute izango babesik gure sinadura. Gure izenean, berriz inoiz ez, legea eta egiaren gainetik inorez. Edabidea, prentsa idatzia, baiatuko dute gure lumen egia. Ta politika alde batera, egiatasun azalera. Gure ahotsa entzun dadila, Gure izena, bai, zuzentasunez jokatu nahi duena. zuzentasunez jokatu nahi duena. Egiaren bidera heldu beharko da. Egiaren bidera heldu beharko da. Gure izenean, zuzentasuna, gure sinadurak ez du preziorik eta lumen indarra, gure egia. Gezurrak ez du izango lekurik munduan. Agentzia hondan, bide bakarra, duintasuna nobean zaindu zegia. Egia da kazetari on baten lana. Zuzentasunez jokatu nahi duena. Zuzentasunez jokatu nahi duena. Egiaren bidera heldu beharko da. Egiaren bidera heldu beharko da. Erabakiak gureak dira, gure sinadurak ez du preziorik eta Askatasuna, eskubideak zikoan diegu murrizten edo nola. Ez, ardadila bat, gure irautza, gure lana da denon ardura borrokatzea. Orain da kazetari on baten lana. listo, ni geratuko naiz berriari azken ukituak ematen. Hauxe da ikasi dugun metodoa, hauxe da ikasi dugun metodoa, hauxe da ikasi dugun metodoa. Zer ez dute zer ulertzen, hau ez da posible. Nola utzi duzu alako artikoloa idazten, den dela izan naiz zurekin horrela fidatzen. Ikasiko alduzu noizbait zerbait ongi egiten. Zer demontregin dute, artikulu honek ditu, akatsak goitik beiti, non dago bat zuzentasuna, ez duzun Hau desastrea, dena hankaz gora egoera hau da. Arriskutsua zer egin duzu, Aita mesedez, isora inez. zinetxezazu. Aukera bakarra duzu, zer duzu esateko. Zindagizut, zure agendoak bete dut. Ez dute zer ulertzen, engainatu naute. Argudio horrek ez du besorik ez da ferantan. Dena eman diztuta, alda bueltan datorrena. Ziuran kasartzea hau ez dela izango azkena. Itzen maten dizuk nik, no konponduko dut hau.
Horietatik bat gaizki idatzita. Ez, Zer diozu? gu laguntzeko bidea dau. Zerbait esan nahi digute, hemen egon behar du. Orain, ulertu dut, akatsak lotu behar dira, mezu sekretu bat da. Konpondu behar dugu orain. Ziur altzaude, kazetariek horrelako arrisko hartuko luketela? Mezu zifratua da orduan, ezta? Bai ordea. Wow, zoi azkarra. Esaldi osoa osatu beharko da, baina privilegio aterako hau ez da gordenean, ezta? Zakit. Alderantziz egon daiteke. Bai, zentzua du. Erakutsi privilegioak dituzula. Berriz ere gezurtzen. Kartzelan privilegioak dituzula erakutsi bat dugu. Hori dio mezuak, aterako gaituzte. Ezin dut. Ni arduratuko naiz ordenagailu baldortu eta zu tailerrean beteronekin saltzeaz, ez da inoro hartuko. Zezaia. Kartzela hontan, gauzak ez dira inberrezta. Lortuko dugu orain. Orain, Eginen dut, arriskatuko naiz irtenbide bat da eta orain, egin dezaket bai, lortuko dut orain, ezin da zaila izan. orain, Egin dezaket bai, lortuko dut orain, ezin da zaila izan. Justizia! Egin dezaket bai, lortuko dut orain. Justizia! Ea izu, mese bat behar dut. Ordenagailu aldortu beharra ukat. Hori garesti ateroko zizu. Ara batzuk ditut. Entzizutu polizi bakar batek ikusi, eta ere gutxo bakarrik. Ez erabiliz zeldatik kanpo. Harrapatzen mazak dituzte ez naztu ezagutzen. Zerbait esan ezkero gure arteko traktuak bukatu dira, ados? Ados. Zatoz. Orain zetorriko da. Aizu, zergatik du lau 1000 eunek gainontzeko emaina janari gehiago. Isetasi bazkaltzen. Baina nola lortu duzu errazo bikoitza? Historia luzea da. Listo, ordenagailua zure zeldan, eskerrik asko. Setutu zaudelu ez epature. Dena primeran joan dela esan nahi nizun? Isiltzeko entzugu dituzte. Barkatu. Lortu duzu zerrenda aldatzea. Bai, dena primeran. Eta norbaitek entzun zaitu? Ez, lasai. Isiltasuna. Hori, isiliderok oraintxe bertan, venga, maia jasotzera. Entzun, gaur arkoak egiteko tailerrean parte hartzeko zerrenda aipatuko dut. Esaten dituan zenbakiak, 4etan tailer gelan egon daitezela. 569 zenbakia, Antxonarri Zabalaga. 4.000 zenbakia, Aratzurriaga. 12 zenbakia, Zigor Indurgarri. 4.001 zenbakia, Lizarotxoa. Zer? Baina nola egin duzue? Tailerrean sartu zarete lehenengo urteko lehenengo presoak zarete. Akabatuta gaude. Akerra lakoa, baina nola da posible? Hasi berri hauek barruan eta gu kanpon, tratu bat genuen. Hau ez da horrela geldituko. Lehen urteko inork ez da sekulagon tailer batean. Lasaitu gaitezte mesedez, baretu zaitezte! Gainera, ez aldezu be ikusi sasiko migrazio bikoitzaiat? Entxufatu hutsak dira. Nola sartu dute iraba alku tailer zerrendan. Eta eren ordenagailu batera biltzen ikusi dut bere zeldan. Privilegiorik ez! Venga, denak nirekin! Privilegiorik ez! Privilegiorik ez! Errefortzuak behar ditugu! Presoen biharri bat dugu! descontrola. Akerra kate bat onatente aldirik luzena. Zarratu atea eta sira bilaztora meno. Limiterik ez da, alkola eta besta, estasia eta odolberoa. Foralak alertan, direne ondena ederrago da. Se descontrola. Sua eta lurra.
Amerika kankartean zarratu begiak gogorrago sentitzeko dena. Denboraren kezka txabolontan ez da hilbetea fedekidera. Ardoa gainezka paranoen gesta askapena. Deskontrola sua eta lurra askatasunak bakaukarri honetan ere zerki ba. Kontrabueltatu zait kontra zure asmoa, kontra zure ideiak, kontra erabat. Arazo larria izan dezakegu berri faltsua argitaratu izanagatik. Epaitu gaitzakete, baina egia jakitea eta baitaratze eta lizarra ateratzea garrantzitsuagoa da gure karerak baino. Orain ulertzen dut egoera. Zer diozu, zertan zabiltza? Egia defendatzeko egin dute dena berri faltsua. Zer zara esaten, Amaiur? Geldi. Ta nire plana? Aita geldi. Baina, Amaiur? Berri faltsuak. Berri hori faltsua da histori hori. Bai, baina... Atxilotu Bitxor Gartzia! Oraintxe bertan andere! Zure esanetara! Aski da faltsukeria bukatu behar da. Geldituz mundua momentu batez arna sartuta geldi pentsa pausa hausnartuekin zein da zure egia orain pentsa nola topatu orain ekin ta esan hau da berriz arna sartuta geldi pentsa pausa hausnartuekin zein da zure egia orain pentsa nola topatu orain ekin ta esan hau da
Zuzentasunez jokatu nahi duena. Zuzentasunez jokatu nahi duena. Egiaren bidera heldu beharko da. Egiaren bidera heldu beharko da. Gure izenean zuzentasuna. Gure sinadurak ez du preziorik eta lumen indarra. Gure egia Gezurrak ez du izango lekurik munduan. agentzia hau da bide bakarra. Duintasuna zenduzeria. Egia da kazetari on batek. Bat, bi, hiru, lau. Etorriak epaiketa ontara, berriz Bittor Gartzia estatuaren aurka, salaketa berria du gormai gainean, zaioa irekitzen dut. Azadila epaiketa, ongi etorriak, epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa hau, da epaiketa hau da, epaiketa. Akusatuak privilegioak banatu alitu, kartzela barruan presosko onuradunak. Beberriak agentzia dena zaneratu duta, hotzara deitzen dut bertako langile bat. Deklaratzera, Beberriak agentziatik 2024 ekainaren 8an bidalitako teletipoak zera dio. Eskandaloa kartzelan, Bittor Gartzia politikariak privilegioak eskaintzen dizkie kartzelako hainbat presori bere negozioen interesen alde. Egia da hori? Gogoratu juramentupean zaudela. Ez, berri hori guk asmatu genuen. Beraz, berri fatxua sortu zenute. Protesto. Onartua. Bai andere, baina arrazoi bat genuen. Bittor Gartziak iruzur egin zien gure lankidei, eta haiek bukatzu duten kartzelan hauteskunden manipulazioa zela eta. Bere alaba jarri zuen gure ardurapean, bere partidaren aldeko berri faltsuak idatzi genitzan, eta arma beraien kontra erabiltzea erabaki genuen. Odolkiak ordainetan. Beraz, mezu fatxu bat idatzi zenuten ez da? Bai, nola komunikatu zuten Gartzia erkidea batean ikatzeko? Mezu sekretu bat idatzi genion albiste faltsuan. Erakutsi privilegio dituzula kartzelan. Privilegio horiek politikariak eman dizkizula argitaratuko dugu berrietan. Egon lasai, aterako zaitugu. Eskerrik asko. Hor zara ditzen dut bigarren lekukoa, Bittor Gartzia. Egunon. Errudan deklaratzen duzu zure burua berrian leporatzen zaiztunaz? Ez Anderea. Zergatik? Arazurriaga agentziako nagusia delako ezagutzen dut. Argazki horiek faltsuak dira, adimen artifizialarekin eginak. Horrela dio ondo egingo informa. Eskerrik asko, hirugarren lekuko deitzen dut zara. Arazurriaga. Egunon. Konta iguzu, egia da Bittor Gartzia klaratu berri duena? Bai, egia da, nik ez ditut privilegiorik izan kartzelan. Eskerrik asko, galera gehiagorik? Ez Andere. Barkatu, azkeneko gauza bat gehitu nahiko nuke. Aktan jaso eratu dadila. 2024ko irailaren 3an Bittor Gartzia eta biok akordio bat sinatu genuen. Berak nire agentzian 2 milioi euroko diru injekzio egingo zuen, nire agentziaren borrota salbatzeko. Trukeen hauteskundean berak egindako boto manipulazioa nire gain hartuko nuen, nire kazeterien lana mantenduz. Nazkante horrek izan esan nire agentzian bera laba jarriko zuela, nire kazeteriek beraien partidoren alde erabiltzeko. Eta Jakil Izarotxoak ez duela deus egin, nire gain hartzen dute erru guztia. entzun da deklarazio guztiak hartu behar dugun bat erabaki zuzena. Zein izango da sententzia erruduna ote da. Kazetariek sortu duten berri fatxua Bittor Gartzia orain errugabea da eta kazetari hauek merezi dute epaia. Epaiak esan bezala zein dena ez zigorra. 2 urteko inhabilitazioa laukezari hauentzat. Privilegiera bertatu jauzaren moneta kazetari hauentzat inhabilitazioak leku hauak berriak esaten bezala. Hori da gure sententzia orain beraz ezaruduna.
Berez, ondorengoa aitortzen dut. Eder Sagasti, Mertxe Andueza, Ekeri Iriberri eta Lea Etxabarri kazariak erruduntzat jotzen ditut eta 2 urteko inhabilitazio zigorra jasoko dute berri faltsuak argitaratu izanagatik. Bitxor Gartzia eta Lazurriaga privilegiodun presoen traman errugabe aitortzen ditut eta Lizarotxoa libre geratzen da. Saioa etxitzat emanen dut. Eta orain, hauteskundeen boto manipulazioaren kasuak berriro irekitzen dut eta hauteskundeak errepikatu behar direla ebazten dut. Poliziak atxilotu ezazue Bitxor Gartzia! Ez duzu sekula ulertuko. Then I know it's rolling stone. It was in the spring, and spring became the summer. Who'd have believed?